Zuztarretatik oinez, Basauri, Urbien Lastana, Ariz, Artunduaga, Lapatza, Ibarra. Basauriko zuztarretatik oinez egitasmoaren bigarren ibilbidean, Basauriko erbarrena ezagutuko dugu. Nerbioi ibaiak lastantzen dituan lurrak. Arizko Torretxe doktorearen ondoan hasiko gara. Hemendik, Arizko Zubirantz jo eta Soloarte ingurutik bidegorriari jarraituta, Nerbioi ibaiaren bazterretik, Ibarreta, Ugarte, Artunduaga eta Lapatzatik igaro ostean, Ibarreraino helduko gara. Hemengo inguru guzti hau goitik behera aldatuta dagoan arren, argazki zaharren bidez, orain hamarkada batzuetako Basauri zelangoa zan ikusteko aukerea daukagu. Ariz toponimoak esparru handiagoa hartzen eban lehen, ibaiaren alde bietara zabaltzen zana, eta leku izen eratorri asko izan ditu. Ariz beko, Ariz goiti, Ariz txikia, Ariz mendibarra. Gaur egun ostera, eremu txikiago batera mugatzen da, eta gehienetan auzoa, torretxea eta ermitea adierazten ditu. Arizko torretxea 14. mendeko eraikina da. Lehenengoz, 1353ko dokumentuetan aitatzen da. Birmoldaketak izan zituan 16 eta 17. mendeetan. 20. mendera etorrita, luzaro egoera txarrean egon ostean, 1986an egin jako zan lehenengo konponketa lanak, Arrizko horma sendoak eusteko. Eta 1990an, bertan, kulturretxea ezartzeko egokitu zan. Gaur egun, ederto erakusten dau erdiaroko torretxeen egiturea. Zenbat emakume garri ederren bizitokia eta zenbat gizon goldamusturren burrukalekua. Honen ondoan, Torretxikerra izeneko eraikina egoan. Antxe biziziran Torretxeko morroi maminjaleak eta neskame gona petral luzeak beti bepenatan. Ariz, ez esne eta ez horitz. Alboan, San Fausto nekazariaren ermitea dago. Haube, Torretxearen jaubeena zan, eta garaibaten Torretxearen jaubetzak izaten ziran ermitea, errotea eta burdinolea. San Fausto, nekazarien zaindaria da. Gaur egun erabilten ez dan arren, gure lekukoen sasoian, domekaro emoten eben mesea ermitan Arizko eleizea egin arte. Inguru honetan, Arizko errotea eta okindegia egozan. Ibaiaren parean, ubidea egoan, okintegiko errotea urez hornitzeko. Errotea, okindegirako baino etzan erabilten, herritarrak Arrigorriagako bentako erreka errotara joaten ziran da. Hauxe itzela, labea bai eta ogirik ez. Nerbioi ibaiaren bazterretik, Urbi auzoa ikusiko dugu ibaiaren bestekaldean. Hementxe dago, Nerbioi eta Ibaizabal, Bizkaiko ibai handienak besarkatzen diran gunea. Ibaiak hemendik aurrera, Kantaurin itsasoratu arte, Ibaizabal izena hartzen dau. Gaur egun, abuztuaren 5ean egiten dira hemengo jaiak, Edurretako Ama Birjinaren omenez. Ibai bien arteko lastana baino estuago lantzen dira hemengo jaietan giza hartu emonak, denborearen joana gelditurik, bihotzeko baretasuna lortzeko. Bidegorria hartu, eta Ibaizabalen eskutik, Arizko zubiaren azpitik pasauko gara Soloarte ingurura. Leku izen horrek ondo adierazten deusku, lehen Soloak eta arestiak egozala hor. Gaur egun, pasealeku ederra dago berton. Gune berdeak, umeentzako parkea, urtegia eta futbol zelaia. Zelaiko aldagelak eta tribunea dagozan parean, Soloarte baserria egoan. Zuaitz artetik bidegorriari jarraituta, Merkabilbao ikusiko dugu ezkerrean. Horixe da, Euskal Herriko elikagai freskoetarako merkaturik garrantzitsuena. Orduko denporan,
paisaia guztiz bestelakoa zan. Gaur, pabelloiz josita dakoana, solos beterik egoan. Pagoeta eta ibarreta esaten jakon inguru honi. Aurrerago, Ibaiganeko kulturretxearen parean, Borintxu edo Arizgoitiko presea dago. Haren ondoan egoan Borintxu baserria, eta apur bat gorago, Botxingoa. Ona gazteak ugar egiten etorten ziran. Ibaiaren sakonera handia aprobetxauta, hauxezan orduko ugarleku naturala. Botxingo toponimoa, aurrera gobe aurkituko dugu. Gora begiratu ezkero, Ibaiaren beste aldean, Miradores esaten jakon begiratokia dago. Handik, inguru honetako ikuspegi ederra dago. Ibarreta ingurutik aurrera, betibe bidegorriari jarraituta, ugartera helduko gara. Aita Aureliano Landeta parkera. Aureliano, Basauriko semea zan. 1887an jaio zan Artunduagako Alanbereria baserrian. Karmeldar misiolaria izan zan, euskaldun guztion ohorea, mundu osoan zabaldu ebana. Indian hil zan, 1963an. Artunduagako ibarrean gagoz. Da, gure atzean dauin merkabi birau, errekea pasaute. Da, egon zan baserri bet, ibarreta eta esaten jakona, da, egon zan pagadie be, hori dana beterik eta zelei. Da, soloak egon ziren horbe, izan aukien horien lur ona, generoak uitako, etzerako. Hemendik edarto ikusten da Artunduagako zubia. Hau barria da, 1983ko Urioren ostean egindakoa. Ibaiaren bazterrak makal zur-zuriz josita dagoz, eta udabarri aldean hasia botaten da benean, benetan edurretan dagoala emoten dau. Bazter guztiak zuri-zuri pinten ditu. Paraje hau guztiz aldatuta dago. Orain, zubiaren zutabearen oinarria dagoan lekuan, Artunduaga torre baserria egoan. Ona baserritar asko etorten zan, eta sarritan etxeko mutiltxoa bebai doktrinarako edo eskolarako ordua izan arren. Artunduagan begon zan, zubi ondoan, etxe bat, kaka torre aukio haun izena bai, da hor egon zan sekorra behiek kurbitako. Zuzera egon orduen, horra ekarten daudien emeko herri guztitzetik, edo albotik. Inguruan egozan palazioa edo kasapaskazio eta Buenaventura ermitea. 1930ko hamarkadan jauz izana. Ermita horretako jaiegunaren oroimenez, gaur egun be auzokoak alkartu egiten dira. Hainbat etxe egoan alde honetan, besteak beste, Artunduaga goikoa, Alanbreria, Artunduaga landa, Paskazioren etxea, Ugarte. Guzti horretatik, pare batek baino ez dirau gaur egun zutunik. Etxe zurik eta Artunduaga goikoak. Etxe horren lurretan mahastiak egozan, eta txakolina egiten eben. Kontau deuskuenez, areatan gordeten ebezan botilak fresko egon eitezan. Arlo horreitan, gero, autopistea egin zan. Zubiaren ondoan, zentral elektrikoa beba egoan. Zentralaren urak, ibaira jausten ziran zubiaren bestekaldean. Horreri, pozorrastra esaten eutzen. Gaur egun, alboan dagoan parketxuari ibarreta deritxo. Aurreratsuago, ur saltoa eta presea dagoan lekuan burdinolea egon zan. Dokumentazioak dinoanetik, hauxe izan zan Basauriko lehen lantegia. 1807 urtean, Mazarredoan haiek sortutakoa. Inguruetako mutilak ona etorten ziran udan bainetan, eta altura handia egoanez, buruz bera salto egiten eben uretara, zanga. Guk, bidegorriari ekingo dentzagu, Uriarte eta Lapazarantz. Ez gara bakarrik joango, bidegorria izanik joanetorri handia dagota. Sekulako industriagunea sortu da hemen, gure lekukoek, amez gaiztoetan be asmatuko eilukien modukoa.
Errekan gora goazela, Arguiako bidean, beste auzo bi egozan, Uriarte eta Lapatza. Azkenengora iritsi aurretik, azkenengoa Ibarre esan. Gaur egun industria gunea da, eta trenbidea eta errekartean dagoen guztia industriak hartu dau. Garai baten, baserri ederrak egozan, arbolak ere bai, zuhaitzak eta era guztietako leku benetan paraje zoragarria zen. Artunduagatik Arrigorriagaraino beste zubirik ezegoanez, Lapazan oraintxe pasetan eben ibaia alde batetik bestera. Bueno, Lapatxan bizi zen eta nire aita joaten zan lanetik etorri eta gero arratzaldean joaten zan beste alderdire kaminoa egiten. Lapatxan egon zan, erreka muna gehituten jakon, erreka ondoan muna bat egon zan, baina oso zabala. Da gehituten, osean egon zan txanela bat. Txanela, igual jenteak ezaki txalupa handi txikitxo bat, izen zan. Hemetik aldetik, kable batetik oratute joaten ziren beste alderdiraino, eta beste alderdien itxite duen, eta gero amaitu lana baitute gero, buelta iteko ez da, baina jenterik esan ibilten oso gitzi. Errekea begibistatik galdu barik eta kainabera artetik egingo dugu aurrera Ibarrera. Hauzunetxu hau guztiz galduta dago. Lehen, Indartzu taldearen futbol zelaia egoan hemen, baita errotea be. Gure gazte denporan, hemendik sarritan etorten ginen, ez da? Hitxe ginen, da, horta bidea etorten ginena, goiko taberna zarra, Semigelekoa, artez etorten ginen. Baina gona, etorten ginen, zuzetan etorten ginen, frutek batzen edo, kentzen edo, ostuten edo, zer orduan denpora, gerra ostetxu esan. Eta hemendik sarritan etorten ginen bai. Gero, igerian etorten ginen, da, hor, hemen errekatik pasatzen arrizek egoa zen. Ibilteko, ara pasoa egeko moduen. Gaur egun, oinbideak, trenbideak, autobideak, bide guztiak alkartzen dira hemen, espazio denporaz gaindi. Behin motel, behin abiadura handiz, norbere barrenean zehar. Ezin galgarik ipini teknologiaren bihotzari. Arrigorriaga eta Basauri arteko mugan amaitzen da gure ibilbidea. Aristik Ibarrera, aspaldiko torretxetik punterengo azpiegituretara. Biak herriaren nortasunaren adierazle eta erakusgarri. Basauri, bide guztien bidegurutzea eta guruzbidea, laua izetara bidaiatzeko, Urbien lastana gogoan.